Zer ez da egin behar. Siga ituzu hor. Bo, horretzapen honak ekartzen ditu? Ez antzizilo guziak tapatu behar dituzula, Jenofak ez dut deus ikusi behar. Eta sustotan honi ez duzu deus jaiten. Bai, lasai. Lasai. Internet, mugikorra, zure telerealitatea ere momentu batez antzen alduzu. Baina zailena izanen dena zuretzat, da maitasun istudio hori, baztertu behar duzula momentu batez. Bai, eta Britney Spearsen biziko autikoa ere. Gau da egun handia, etxera sartzen zira? Etxera. Hala ere, kasu egin beharko duzu gambaratik ez ateratzen, Ono, askinekatua da, ez du etik ateratu behar, Zure aitatio, zutaz okupatuko da, ados? Eta ni ere biztan dena. Ongi entzuten duzu, bebi Jonu. Lasa egoten zira. Eta nahi bauzu aitatiok egunero kroketak egiten izkizu. C'est bon, iduridu bost urteko hor bat naizela, ma bost urte ditut, Hala ere, biztan dena, alkoholik ez, Drogarik ez, smartphoneik, telebistarik ez, eta binakako kirolarik ez. Geldi lotxatzen oso. Bon, usten zaitu zait joaiten. Jeno, deitzen lan nauzu gau edo egunez, ados? Hoizu nire karta. Ni esker jauna. Ongi okupatu zira beretaz. Mirakulu bat da. Ez dakit nola eskertu. Exagerator. Nik badakit ba. Bon. Jeno, zure aitarekin mintzatu behar naiz, ados? Joten alzira momentu bat. Andoni eta Arantxaldu dira zure seka. Etxan biltzen gira. Eta noiztik gidatzen alute haiek? Nauzu egan Andonik bakira gidatzen, PlayStationean? Bai. Kanpora. Bon, segur zirezte material osoan gorditu duzuela, Orainik bakarrik ganbara prestatu dugu. Hartu pilura horiek. Horrekin, ez da mugituko. Ganbaran egonen da. Egunero bat. Mil esker. Goi urteren buruan orain familikoa zira. Uste duzu luza ziren nela? Ez dakit, ezin dizut egan. Ena eutxi gogo, Ez dizu deus egan zure ogoi urteko aldaketa fisikoaren zat? Momentuko zperuka ez dugu, Bibazirek. Borda, maite duzu egin dizuguna painketa? Bai, bon. Kitzerratiko egin duzuen. Esker, zer egiten du? Justuki, zer egiteaz mintzatzen balin bagira. Zakit zer pasa den azken astean, zuek nekatuak izan zaiztenez edo nik ez dudanez ongi ikusten gehiago, baina atxamatut zartu zaiztera, txura txarra duzuek grisak zaiztera. Barkatu, baina ez dugu hainitzu egin azken aste honetan. Ba, eta zartua bezala zer nahi duzu, loditu nahi zara? Ez da hori gehiago ideak ezakit, iruditzen zait. Akituak gira eta horra. Bo, jutxu jakin nahi nuen. Hola. Bagoaz patxokira? Serioski? Komatik ateratzen zira? Ez dut bat egoa patxokira joaiteko, Eta egia gaiteko, piskat morala galtzer ditan dut, Ale, zer zaizte, zarrak bilakatu zaizte, biako egiazki. Zeba, ale, bagoaz harta ikustera! Aski, ez duzu entzun gotzonek ejan dizuna, pausatu behar zira. Ale! Ba, isil. Beste naz, balut CD bat hor zurentzat. Gonzal Mendibil ezagutzen duzu? Bebak zu hori ematen zu, autotik salto iten. Maita! Zuriak
kartoin horiek hor, diadanik egan dizut ez zura felak hemen ustea. Zertan, zi. Nakizu maitea oso zaila izan da netzat. Zu ospitalean. Ni espiritua garbitu behar nuen. Beraz dena altxatu dut. Baina guain hor zira. Dena berriz emanen dugu. Bertokian. Talde bagira. Ekipo bat. Famili bat. Ekipa bat balin bagira, joaten azia, jop baten txekan eretzat? Bai. Banoa Jenofaren joparen bila. Loitiko erremedioak eman dintzat barnean. Zoaz bere ikustera. Ondos. Nundan Andoni? Untsa ezagutzen duzu zure senaja. Ez du bat emaite gezujetan aritza. Horaz egan diot nire etxera joaita, anlo eginen du. Gatxix, kirola fera guziak bere ganbaran ditu. Baina zure bezeroak ez dira zure etxera etorri behar? Zagentziakoak ala atxina eroslak. Kuñeno. Banan galdera bat, nola koman erori naiz? Bai, kontzertura joan aintzin ni Andonirekin ego naiz, skuterrean, eta zu baino pixkat lehenago joan gira, suposatzen dut ez duzula jausitu skuterra martxan ez hartzen. Eta gero iduriz gelditu zirela goitika egiteko, eta hor kometiliko bat egin duzu, eta ez zira behiz iratzari. Badakigu egon baginen hor itxoiten, hori zaiten alginera zuretzat. Barkatu. Lasai ez agrabe, eta norkatxe man hau? Hori ez dakitxo bera, iduriz zauzuek jabots bat entzun dutela, eta soiltzailak deitu dituzte. Hori hobe zura aitari galegitea, zentarnik ez dakit bate. Eta zoi joan zaizte beste aitera nigabe? Gu gaztetxera iritsi gira, sekatu zaitugu, ez zaitugu atseman, eta kontzertotak gero sartu gira, eta zura aitaka bisatu gaitu biharamunean. Kuku gazteak sartzera naiz? Bai. Zira pausatu behar zu? Zongi naiz. Meni joan behar naiz, baditute txikolanak egiteko. Non kroketak ekarriko dizkizut. Gauan jeno. Hatze, gaualdiko t-shirta. Sterak!